Zure joanak biluztu gaitu, ta isiltasuna dario egun. Eta esan dugu, homenatu errekordatorio bat edo, oroitzapen bat edo, egin nahi geniola amaieran gure presidente izan den Antonio Mendizabali. Eta hain zuzen, Egarria, etorri da gileta horretatik eta berak esango dugu bukatzeko. Zein izan den guretzat Antonio Mendizabal, orain hilberria den gizon hori. Batzuek agian harrituko zineten, hau jarri dugulako lehenengo. Hau da Antonio Mendizabal eta hain zuzen, orantxe momentu honetan, horretan enterian, hilzaizkiei dietalizkizuna egiten. Atzo eren egun hiltzen. Eta da elkarteko presidente izan dena orain arte. Justu, hila aurreko egunetan, utzi zion presidente izatean. Bera izan da, gure taldea, Donostia Zutan, nolabait inspiratu duena. Bera sortzailea, esango genuke. Eta orain hitatan egenian omenalditxo bat eskaintzea. Eta beraz, hitzaldia bat ondoren, egingo dugu zerbait berari buruz, oroitzapen bat egingo dugu, bai? Gogore izan dugu, ezagutzea azken hori urtetan, ez? Lehendabizteko gauza, adinagatik eta hori, nik aipatuko nuke beha garrantzia ematen zirelako gerrako mea izan dela, ez? Bere begirekin ikusi zuen gerra, errenderik jaio zen antzeko familia eta nire badakit bere atia behizamakoa izanik, baina mantzuten atian amoren gana eta beha kontatzen zuen, bioia nola ikusi zituen, ez? Eta beste detaile bat, detaile anedota, baina Donostia bombardatzen, zen Donostia bombardatu egin zuten gerran eta beha ikusi zuen Amara, kontatu du, ez? Eta Amaran nola bombak erortzen ziren eta hola, ez? Gero bestaldetik, gero Gasteizen ikasi zuen, ez? Zera familia potenta zeukan, bere Andria, bere senarra, zera bere atiak kontartzista handi bat zen, eta orduan, zeak ez, garai hartan dulalaro eta marrokte auken izan zuen ikasketak egiteko. Ikasi zuen lehendabizi Gasteizen, seminarioan, eta hainbat jende, hemen badago jende ezagutu zuenan, mentximentatu didate. Eta beak adibidez, ante etxei digoraz, eta beak baino pixkat heldua bat zen, eta han ezagutu zuen, jende gero izan dako, eta lagun minak, eta beak hori kontatzen dizuet, zen beak garrantzi handi ematen zion formazio hori, latina eta grekera hori zegen, eta ematen zion garrantzi handia, esaten zuen, beak zaiak ez unibertsitateik honena eta Gasteizko seminario zela garai hartan ikasketatik, ni beti harritu nago hori, ez dakit, hemen badaude lekuko ikasi dutenak hor, eta hori ez. Gero, etzan apaiztu eta sendagiria Madriden ikasi zuen. Sendagi izan zen eta psikiatra ospetsu bat izan da Donostian. Detaile bat kontatuko dizuet. Beak esaten zuen 7.000 lagun, baina egon zen psikiatra 80 urterekin artean konsulta zabali zuen. Eta horren bilizan 40 urte, baina gehiago psikiatria ez. Eta nik uste gaur zeak ez, garrantzaldia duten gauza, hasieran izan zen betadona ematen drogadiktuei eta hori, garai hartan, denok ezagutu dugu, nik uste, hemen gauden adinakin denok ezagutu dugula jendea beldurroz ez baden da txikiak eta labanekin nola jauten ziren subila eta ez dakizer, eta behasitzen konsultan, zeak ez, betadona ematen eta zea ordezkoak ez, hori gentzeko eta orduan nidakit, detaile bat baita ere, epaitegian, fiskalak ezagin navaja somolatzen, manifestazioak izan zituen, garai hartan igual izango zituen 700 bezero edo iskanbilak ezagutu dituzuen ni baino beto, hemen zaudeten batzuk, eta fiskalak nidakit handik 10 urtetara rekonozitzen, eta zeak ez bere aurrean esaten ziotela, Señor Mendizabal, zutzea arduraduna, kaletatik eta drogadiktoak eta drogarekin lotutako delinkuentzi txikila eta hori kendu izana ez, baina hori kostazitzaion borroka ondila eta eskanbila ondila prozesatu izan zen, etzan nahi egatu prozesatua izatea, baina nezioten lizentziak kendu sendagilearen eta azkenean ez zuen, baina egatu zen, estremo ondietara ez. Gero,
politikan militante bat izan zen, guk ezagutu dugu kultura munduan eta dinagatik, baina HB-ko zinegotzi izan zen Errenderien alkate ordea, eta behar asko gogoratzen zen, baina urte oso gogorrak, kontatuko nizuzuek detaile pila bat, baina nahi horret eta ez da momentu honetan, baina militante politiko bat izan zen, eta aurpegia eman zuen hainbat lekutan, eta oso momentu gogorretan ez. Gero idazlea askok biliburu idatzi zituen Jose Goiko arkitekto Torre San Sebastian. Ekarri de liburua, gero norbaitek ikusi nahi balde baldean ekarri ditu, da Dr. Camino finantzatu zituen, eta Telletxei de Goraz. Telletxei de Goraz zen orduan Dr. Caminoko zuzendaria, liburu oso mardula da, urbanismoa eta Donostia, zeak ez, oso liburu importantea. Ni hon nintzen aurkezpenean eta beak Telletxei de Goraz egin zion itzaurrea gainea, eta esan zuen Donostiko historia zindela ulertu liburu irakurri gabe. Eta ni izango dira 2003an, pasadia 15 urte, eta hondik gogoratzen dut, eta oso liburu importantea da arkitektura eta urbanismoa aldetik eta kontatzen du Donostiko historia. Eta gero 2013an orduan ja talde batek ezagutzen genuen eta tertuliatxo bat genuen bere etxean, eta gero Lobasko baita ere. Lobasko da liburu autografiko bat, hainbatek irakurri dezue, eta oso liburu importante eta kontatzen ditu txikitako gauzak, eta oso liburu politia da, eta txikitakoa beste detaile baten gogoratzen duten Errenderin, eta beha kontatzen zuen nola esklaboak, esklaboak memoria historiko eta hori, eta beha Errenderiko elizaren hau jutentzen beha txikila zenean, eta jaizkribel egiten ari ziren bidea eta esklaboak. Nola ekartzen zituzten lotuta eta hori, eta espektakuloa ikera garria, eta zeak ez Errenderin zeak ez, oso gauz ezaguna zala, eta egin guztietan pasatzen zituzten, beste, gero ikertzailea guk ezagutu genuen, beste modu batek kursalaren kontrako borrokan baita ere, garrantzia handia izan zuen, Tomas Urtzainkirekin harreman oso handia, eta guk ikertzaile bezala Donostiako nik enun ulertzen frantzesez, espainolez, ingelesez eta ezakitzer. Eta hori baino behar oso garbi esaten zuen Donostia espainolek sontxitu zutela Gernika bezala ez. Eta hori ni oso harrituta nintzen hori, eta baino ikertzaile oso handia eta dokumentu pila bat ekartzen zituen. Eta horregatik guk esan genien 2000. Urtean artikulu bat egiteko, eta berrien argitaratu zuen 2000. Urtean, eta horregatik arrazoia Donostia Sutaren kartea eta hori egitea presidente izan da. Presidente lehendakari ordea Iñaki Egaña, eta Iñaki Egaña da Euskal Memoria Fundazioaren lehendakaria baita ez. Eta beak hemen duela 19 urte gutxi gora bera, izan beak itzaldiak ematen hemen, askok eta entzun izan du bere tesia zer ikusi daukela Donostiko horreketarekin da ingelesak aliatu, baina aliatuek espainolek, ez Gernika bezala konparatzen zuen garbi esan, ez nola ezkutatu zuen, eta gauza guzti hori, eta hori da arrazoia eta horatzarra guztia, Donostia Sutaren karteko lehendakaria izateko ez. Eta Kastainos Federala salatzen zuen, nik uste puntu handi badagoela hemen salaketa egin behar dira, eta Kastainos Generala nola agindu eman zuen Donostiar guztiak laban ez pasatzeko eta etxeak propio erretzeko eta banaka nola juntzire etxe guztiak erretzen. Eta nire aurreneko zea persona entzun niliona hori eta salatzen zuen aukeratzen zuen guztietan. Nik goratzen dut hemen hitzaldi batean baita ere esan zuen espainolek ez, beti esaten du ingelesez portuguesez. Espainolak eta aliatuak eta niko eraman zituzten irungo somertzel bataiara, eta beak hemen hitzaldi bat grabatuta dago interneten eta hori esan zuen aldiz, esaten zenbat komandante espainol, zenbat soldado, zenbat asto, zenbat mandu espainol, eta hori egin ziren hori, eta beak aukera izan du guztietan, urtetan, nik ezagutu beten azken hori urtetan bintzat egon da hori ez. Eta, honekin bukatuko da, liburu batzuk eta hori, eta nik detailetxo da bakarrik eta honekin bukatuko nahi nuke ez, eta ikertzailea ez, eta ikertzailea liburu gire gurtzen bali betuz ez hori zehaztasuna dauka.
Eta zehaztasuna adibidez, detailetxo bat jarriko dizuet, Lateranen seiru kontzilioa, nun euskaldun guztiak eta nafar guztiak eskumikatuak gauden eta Tomas Urtzegi argitaratu zuena, hori seminarioan eta hori, eta da 1100 duela 800 urte baino gehiago, eta behar atera zituen dokumentuak, ezagin mundik ateratzen zituen, eta bero argitaratu zituen eta hori. Eta adibidez, Castaños Generalen salaketa eta hori ez dut beak egiten, baizik eta ateratzen Artola hemen dauka liburua, eta da Miguel Artolak ateratikoa Madriden, Donostiarra duela 60 urte atera zuena, eta beak esan da nintzen artxibora, nire ezik ertzaia eta zer ez behar, eta paperaz nola sinadura moztuta da ere, eta hori izan zen Donostiko manifestu horreko 1814an, eta hori azaltzen da Castaños Generalen Donostiko zeak ez, eta sinadura gongo zio bertatzen da papera moztuta dagoela. Eta nik ezin nun sinistu, eta jo nintzen hori, da ikaragarria, zerren hor dago artxiboan, eta dago papera moztuta, eta Miguel Artolak, eta beha divulgatu egin du ez. Eta zehaztasun horrekin, goratzarra egiten diot, eta horregatik gure, eta goian bego, gure Donostia Sultan elkarteko lehendakaria, eta ez dakit hemendik gaur nola jarrituko dut, ez dugu ganimatuta gaude jarraitzeko, eta dagoen lekuan, izan da dira betirako ez. Haizeagi baten bouladan zoaz, mugaz bestalde, izanen gora.